Gure bikoarreiak aterpetxera abiatu ziren, pasaden asteburuan, eta talde urdinak buruan gauza bat eta bakarra zeukan. Mendekua. Equipo! Venga! Aberatza baina, oinez etorri gaz, Egurra, chaval. Se van a cagar al loro. Bai, posik, hombre, beste irazita oso gustoa. Igual gehien kaina sartuko duna, txurro uste, nire uste izango ala, baino... We are the champions, my friend. Momentor, ze pasetan jati, pixi, ¿sabes? Pikatuta, Pikauta, Eba! Nola izan Ze pasau da? Kontau, ze pasau da, sokatiran? Ezinaten ainonak, zuen ekipua? Bueno. Kristorako tipua? Ez, egia da, galtzetze gustatzen galtzea, zen ikustez, inori, ez? Zein dia jatorran, zein dia jatorran? Aste honetan, kaina irabazin deu, se van a cagar. Oso kaineroak dira talde urdina. Oso. Pillo bat. Se van a cagar. Galdo egin dezute, satorrak zarete. Eta zukite zinuna, irantu. Galdo egin duzute. Satorra naiz eta harro nago. Galdo egin duzute. Kaska! Kriston gogoak hau pixkat oizerdan bizitzeko, ez? Nik uste dut beste taldekoek mendekoa hartuko dutela. Ez pasa, Ez alda pizkat karroia izan behar. Aitorri egurra ez, Aitorri, vamos, garrote! Enara, nunda olengu banata zinun indar hori, gaur, nunda ho? Baita isikila. Zeozein bai gute, seguro. Eta pixka bildurrekin, baino... Eta ikusiko ze, como lo que jode. Bueno, guatzen zartu gura ongi pasatzera, denok elkarrekin. Bueno. Gola gu! Laguntarra! Beldurra? Ez, ni zegi zeran beldurra. Ez zega beldurrik. We are the champions, my friend. Espabila, chales, espabila! Eta zergatik zeuden urdinak hain kontentu, hain pozik, hain nahi. Pasaden astean, sokatira proba irabazi eta eurei tokatu zitzaielako jatorrenak izatea. Hori ikusiko dugu gero. Txurru! Badakizu, zer etortzen zaidan gogora irudioik ikusita, zu horren efusibo ikusita, Son Goku Super Saiyan jartzen zenean, Ilea Rubio gora begira goratzen zarete. Txurru antzeko parezido zetorren, Hombre, aterpetxera. azkenean, irazi genuen barikuen da zelako postasuna hartu nago, baina benetan, zelako postasuna, eta sobre todo, Aitor irabaztira... Entzun asko iraun txurru zutzako bintzat. Entzun asko iraun. Aitor, referentzia asko etortzen zaizkizu alde hontatik, Kaina. Pikauta dago. Ondan egurra, eroriko zaizula. Ez kontatu bada ez badan. Gero ikusiko dugu nola bukatu zen aste bukara, txurro? Nola bukatu zen? Baina, asira meintzat ze amorrazioa, egonatz? Bai. Pentsatzen zenuen berriz ere zaldiak eta etorriko zirela edo? Ez, banekin. Hemen ez da jakitei, baina imaginatzen genuen beste zeo egongo zela. Nola dira bestiak, leire? Kalian gora, Kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, satorrak! Hauek ere isilik egoteko ez daude, edo bai enara. Zer? Lehendabiziko momentu haietan, ez dakit mutu xamar edo gelditu omen zinen. Sin más, ez dakit pixkat, bildurrekin ez baino... Berak aipatu dut bildurra, ja, Bildurre ez, baino... Intrigakin abertzei marziguten jakiteko. Asko ditzen, baina gero poko hostia. Galtzea. Gutxiago. Galtzea. Zerrez. Nik ez dakit ez da bildurri, porque ez da zu egiten zerrez. Zu ez zu baina beratxak, Ikusiko dugu, Bueno. Haze begirada kruzeak dauden hemen, oier. Ni bada ez bada, eskapatu egingo naiz, eta atzerago etorri. Nik uste dut galdetu behar duzula, bi aste barru edo horrengo astean, ea nor den benetan satorra edo jatorra. Eta hori galdetu da ze folloia orain de repente ez. Ez, gero, bi aste barru edo galdetu. Beste batean orduan, uzinak. Dira
talde jatorreko kuadrillakideak eta Arroxak berriz satorrak. Baina kasu honetan gainera beste diferentzia bat gehiago egongo da. Eta da, talde urdineko partaide bakoitzak bere morroi, bere zerbitzari propio bat izango duela hemen. Alegia, sumendia piztuta. Nahi utzi leire. Nahien ara. Nire morroia izango da. Aitxon. Eta nahi zain gelitze zait, Oier, ez? Enkantada. Oier eta... Miken ara. Eta leire netzako. Oso ondo. Osa, zunkia nire. Eta ni Aitor. Aitorekin, porque pasan hastian egon zan bera jator moduan, eta bera izan zan pixkat, geixen arroi bilizana. Da oin bere... Agintzezuna. Oida. Eta berbere izateko era... Oida, eta oin bera nire aginpian egotia. Disfruta oingo ez utxurru, disfruta. Asuntua da, gutako bakoitzak, zuetako bat morroitzat izango deula. Ba, guain tokatzeko esatea, ez? Bueno, ni hasiko naiz. Bueno, ni kenara grauet. Kamparito bat lortuko et porai, da ingoet. Klink, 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 da zukorea itzasunean imbrazo etorri. Nik bidauzkat, leiretxu, nekin zatoz, eta Oier baita. Oier nahikoa da, eskerrik asko. Ni bakarra, eta Aitor. Vivo niña, venga, vivo niña. Nik espero no tomareko zala, kabroia, Azte buru luzea dago ondio gana aurretik, da oso ondo ez tozu pasauko. Zer horako beldurra. Txon, jura. Ja, nire. Blandurri bat zerata, guzti. Nirekin ezin duzu. Ondo zain. Ez egin princesa eta loro. Bai, hola egon behar zara, porque eukiko duzu nahiko txartu nekiz. Bueno, ala, princesa. Bona, Aitor! Morroi fidela! Pillamos morroia. Aprobetxatu inberdako. Bona, txurru! Morroia eta zen olako morroia gainera zure esanetara. I'm sexy and I know it, berak esaten duen bezala, Aitor. Aprobetxatu duzu? Aprobetxa bindu, bai. Bueno, Txurru, aprobetxa! bueno, ikusiko dugu gero. A medias. Ikusiko dugu aurreako. Olatzere gustora dago da. Oier, eta leire. Bai. Galdetu berari. Kejari gainera ez omen daukazu? Olatz? Bueno, igual kejan bato, zehoze izangoa. Digate? Bai, ez altzagoatzen, ez? Beste bikotea osatzen dute, Janirek eta gure Juliantxok. Eta Janirek dio Juliantxok ezingo duela berarekin. Ba ez. Horanze, ez. Argita garbi esan da, ezta? Bai. Buruz ari naiz, Irantzu eta Enara. Kanpaia jotzen du? Enun lortu kanpai gaino, bestela joko no. Enun lortu. Orduan, Naomi falta zait. Aitzol. Belasko. Aizea ematen, bai bintzat, ez? Bai, hasieran ondo tratau baiako eta hasieran. Ondo tratau bai? Hasieran bai, aizea moten da, bai. Hasieran. Hasieran. Ni ondo bortat nahiz beharekin, ez dizkido gauza eskuzkat. Nire bai, espero dut hasi eta maitu, baina, bueno, berak esango dau, Guk beste irudi batzuk ere badauzkagu, Naomi. Eta Aitzol, baina ikusiko ditugu, gero ere. Ze orain berriz ere, aurreko aldi hartako historia berberarekin jarraituko dugu. Morroi eta neskame, Arroxak urdinen esanetara orduan, eta asteburu hontan ere lehendabiziko agendua zer eta maletak gora igotzea. Berriz ere hasi gara maleten kontuekin. Arrox bakoitzak bere talde urdineko nagusiaren maleta gora igo zuen, baina goran berriz ere sorpresatxoa. Chavales! Venga, que chavales. Jakir bat egin bezala deko egingo dugu edo. Ni behan, Broma da, ez? Gu bakoitza bere morroia dakau, geho jodia eta etakain koltsoia ezer, osea, izan da brutala. Zer pasera? Lurrean egingo dugu. Bueno, sorpresika da dugu. Ze gustora ginen dugun hemen lo. Zer komodo!
eskerrak satorrak ean. Horeitzu zara dola Naomiri bustizitzaion obatzea? Utziko diguzu guri ere lotan zure obatzean? Gaur bakarrik bidalo. Nunbait egon barrakete. Osa, que guazen bilatzea. ¡Cuadrilla! Aurreko behaiek izan ziren satorrak eta behaien koltsuak hemen ez ziren. Cabroiak. Venga, elkarrekin egingo dugu lurrean? Bai! Venga, ambientiko! Hauek erotu zaizkigu. Serio? Bihar bizkarreko minearra pasa dauen. Egon gela eta salona! 2 en 1! Bueno, talde arroxa. Zuen logelara igo, eta han koltsoirik ez, enara. Eske iritsi ginen zea, logela eta ez genitun koltxeak ikusi. Eta aurkitu genitunan da esan genuen, han uste diteu, eta jazta, hala ez dazkeu gure oiatan jarri barrik. Kaso hontan etzen alororik izan, alako marrazki txusirik etzen izan. Ez, Bukolako gozak errespetatzen ditu. hori da. Guztia, hi bezalako pikoia, guk ondo. Bueno, bai! Impresionantes. Gukan ikusi egin koltxeak eta antxe gatu ginean da. Ta zintxo. Eta erregi baino beto. Eta han geratu zineten. Bai, horra genuen lo, eta oso gustora, Koltsoiak lurrean jarrita. Bai. Eta oso gustora. Kriston ambientikoa izan genuen. Oiak ez duten soinu ikiten. Beraz, ambientikoa dio. Primeran egin genuen lo, ni behintzat, osea, eske de una tirada, primerakoa izan zen. Hasi da bukatu. Bai. Aitzol. A ber, niri haziren etxetan guztau, logelara sartu eta zegotea horirik, osea, a ber. Baina Ze itxura dago, ez da? Hori, ze fundamentu dago, baina gero egon gelara joan ginenean eta ikusi nahuenean hor, koltsoi guztiek eta konsideala, hor ja beste gauze bat zan, osea, que... Eta orain, aukeran emango banizu, koltsoian ohean lo egin edo lurrean? Bardinata, lurrean behitea etxatar dure. Koltsoia gaz. Diskot filosofiarekin ez, pues ja, satorra ginen, froga galdu genuen, pues bueno, hartu dezagun humoreakin, ze bestenaz. Orduan, gaurko kasu honetan, maletena jazta. Bukatu da. Bai. Negatik, bai. Leirek ez dauka bat ere argi. Ezken naiz oroitzen. Claro, zeko zen honigo, morrezkoan nintzen ez, honigo nioen. Izan zen bakarren bat bere maleta igo zuena. Ni. Irantzu. Honek ez daka indarrik handa, ezintzun ez zuzua pena emantzen da joen berri xanun, porque ez dela maleta behian geratuko zan. El que ez diru ez da nire maletakin. Eta nire ere, janire, ze mutil majoa dena, Ez que nire maleta kriston pisua zeukan, da nik jode, igo gailutuko, ez, igo gailutik ez, eskaietatik, eta nik jode, 40 kilo, igo behar baditut, 2 pisu, imposible. Eta azkenean Julen hartu zuen nire maletea, bere maleta baita ere, eta igo zuen. Esaten dute maletak ez direla arropaz betetzen. Ez zapataz betetzen. Maletak betetzen omen dira bada espadaz. Bueno, asteburu bat, 2 egun, baina bada espada hau, eta bada espada bestea, eta bada espada getariko arratoia ere sartuko dut, ezta? Faltan botatu. Nere maleta zan, Claro. Furgonetan, osea, oneria sartzen zinen aurrena batzan sartzen, osea. Bueno, Irantzuketan Naomik eta Irantzuk gatazka edo txoke bat edo zerbait izan zuten talde arroxeko lagunekin. Baina talde bat benetan batuta dagoenean, benetan pina eginda dagoenean, zaila izaten da gauzak aldatzea. Zaite zuen. Ez, a ver, ez da zuen, osea, venga. Zuen ino que esan dutxuna etortiko, venga. Hau ez da zuen, nola, zer venga. Hueto rigarea, ametxe. Ibidizia, osea, ibidizia. Nik inbiri jaztakat ekipo horroxekoa ez txiroa izatea para nada, zen nire barreakin nago. Encantada. Baina hau egon gela bada, eta nik honean abatetan etorri gurekin, txatorrak izan. Ez da nahi zuekin, Guk etorri gara eta gure koltsoiak hemen hau da gure, logela. Bueno, gaur hemen ite solo baino, biako txatorra izan baino zu etorri gurekin. Entera usidanean jatorrak erabaki hori hartu gendule, etxakien guztau, eta hori da inbidie dekilako.
envidia beraiei segatik, koltsoiak horrek guztatatik. A ver, mesedez, Morroi, nik ezaten baduzu juteko, fumatzea, Ba, bihar, baina... baina guri ez egote zen esan potxola. Gaur hemen ingo soloño, bihar dana gero, osea. Zuderreko puntan jarri zaiola guk logerara joan behar ginela eta horregatik esan zuten, besterik ez. Indamos. Zuk nahi duzun satorra izan. Zuk nahi duzun satorra izan. Egin zenuten, zeganik ere gehiago jasotzekotan zineten, Etorri ziren, Irantzuta Naomi, fuerte, herrieta egitera gainera, eta herrietaren aurrean Leirek zer egiten du salto eta dantza, batxata. Venga. Aitzol! A ber. Ni hor Entzun ondo, momentuen batetik. Honik imaginak ikusite, barkamena eskatuko txiet, ze igual nire reakzioa etxakien guztau, ez bai Irantzuri, ez da Naomiri be. Osea, emetik lehengotain, emetik lehengotain eskatan dutxet barkamena bieri. Nik enuen pensatzen horren bestereako zerik. Beste batetik. Gu egon ginen hor kuadria gura airera ondo, a las tracas y a las barrancas, eta justo zuek etorri zinen, eta horrek niri molesta bindozten, horregaitik nire reakzioa. Barkatu, baina ezin dizu molestatu zu egon gela batean balin bazaue beste kuadreko azarte, porque egon gela batean zabe daute zure gelan. Baina, Irantzu, guk erabaki gendun hor loitea. Bale, ba, nik erabikitze bat goizeko bostetan egon gela sofana etela june ezin dut zulo zauelako. Bai, sofak egon zira libre, osea, hor jentea esan esan egon sofa baten da zuek hor lurrian. Gaina izan zen kriston impotentzia. Naomi, aklaratu mesedez. Kriston impotentzia izan zen, porque aiabatu ginen, da, en plan, basilatzen, osea, guk hitz egiten genuen, da eurak altuago, jotzen. Bai, eta jotzen gaina, eta ni en plan de, osea, no me jodas. Errexe zenekaten, hartu koltsoiak eta gure hoien jarri. Libre nahi bat zenuen? Jokendu ginen era eta ikusten genuen koltsoiak. Beraz, hori zen gure logela. Urrengoan etorri alas malas, Urrengoan nahi osea, behizu etorri pasillo zinen honen txarto, pasillo bale, honen, ba, honen gure aurten. reakzioa, hartu Txarto zinen ezin txarto, urrengoan etorri txarra. Nakor, Gabon. Bai, haupa. Berriz. A ber, nik alare uste nun talde urdina izango zala kaineru jatorrak izan da, zabiltzaten nahiko flojo. Zuedak azute agintzeko aukera, da ez azkai aprobetxatzen. Momentuz. Azteko, Julen, osea, zu jatorra izan da nola jotzezu, Janiren maleta, osea, zuriataz aparte, Janiren area... Nik erantzungo diot. Ze Julen jatorra izateaz gain gainera arraunlaria da. Honek maleta batez zazpiko goituzio. Aukera gara jotzeko indarratik, baina aprobetxatu pixkat eta agindu Janirei, esan, jo, bai, hio maleta, punto. Baina ezin zila hillo, osea, ezin zin hillo. Orduan zengo eskiu, maletak utzi bera. A ver, nire esan oso ondo portatu gara. A ver, nigo nintzen Julenen atxetik eta ikusi naben, pisu eukizabela Janiren maleteak. Hori bai aldot konproba zen nio igo naben, bairula bezkiara berau. Vale, baina maletaz aparte alare nahiko flojo. Guten dianian Irantzu eta Naomi bronka botatzea, belarria makurtu da huelta erdi. Hori ezin du izan. Ikusikoa. Taska. Kaina.